honea etortzen denak, aurkituko du ambiente ez dakit nola esan, naturarekin zerikusia daukana, hemen hartutako material naturalak ina daude, asko. Papera bai erabiltzen dut, papera, alambrea, gero, horrei ikusten duten materialak, ostok, hojasekoak, sokak, benetik, eta iten detena da, liburu zarrak, enziklopediak inorrok ez ditu nahi da, inorrok ez ditu hartzen. Eta egiten dut, tolesdura horitzen zaiona, ez? Egiten dut eskultura formak ateratzen ditut. Pagina bakoitza, horri bakoitza gauratzen duzu, eta ja, ateratzen zaizu, eskultura, edo forma. Ni beti eukidet, minekakin, ez? Itatik minekak egiten ditun, eukiditut, oendikan, nire mineka batzuk 40 urte dauzkate, o 40 eta beti minekan egin dugun, ez? Eta momentu sortzeko baita ere, eta ez formateatzen diot, eta nahi gabe askotan, eta gona bat, edo gortuz bat, izan diteke. Batez ematen di kalma bat, ikuitzea, ez? Materiala ikuitzea, ja, matrikasun bat ematen dira, eta horrekin ondo dikoa, ez? Eta gandreak lasai, tasun bat emateik, eta politia